Bueno, egia da, mundu guztia esperoan zegoela alako sententzia bat, ez? Alako sententzia bat emantzelako bere garaian hemengo tribunal batzuetan, ez? Orduan, nik nahiko nuke erreflexio pare bat egin hasi aurretik, ez? Eta da, guk askotan planteatu izan dugu argi eta garbi, herri honetan nahiko nabarmena dela lagunkeria dagola, erregimen bat badagoela herri honetan, hori kasu honetan hiru probintzietan klientelarra dena, mundu guztia komentario horiek egiten dituztena. Eta nik lehenik eta behin herri bezala erreflexio bat egingo nuke, ez? Alderdikeritik haratago eta da, guk askotan aipatu izan dugu herri desente, zintzo eta justu batean bizi nahi dugula, ez? Eta horretarako behar dela alako gauzak ez gertatzea. Eta horretarako egin behar den lehenengo gauza da onartzea egiten diren gauzak, ez? Ni ez naiz hartuko orain leia partidario batean eta badaki tentaldia politikan dela orain sigla batetatik beste sigla batera sotzea, ez? Eta nik ez dut hori egingo, nik nahiago dut egitea lehenengo reflexio hori, ez? Eta da, herri bezala merezi dugu bizitzea herri batean nun jendeak aukera berdintasunean bizi dena. Eta kasu honetan argi gelditu dena da, eta hor daude datuak, nik ez ditut ondoriak aterako, jendeak aterako ditu ondoriak. Datuak zeintzu dira, datuak dira Euskal Herri Jeltzaleko goikargo batzuk, kontratuak trapitxeatzen zituztela, bere alderdiak zituen hainbat instituzioekin, eta horren trukean dirua jasoten zutela. Puntu, horiek dira datuak. Baina ez da hori bakarrik, da kasu hori da Getarian gertatutakoa, da Lonsotegin gertatutakoa, da OPEekin gertatutakoa Osakidetzan. Orain dela aste bat EH Bilduk salatu du Arriolak gidatzen duen departamentuan, eta ja bigarren aldia da, esleipena egiten denean, ja gertzen dela, nork irabaziko dun, haizu, nik uste dut Euskaldunak badaukagula eskubidea bizitzeko errepublika zintzo eta zuzen batean, eta horretarako konpromiso izan behar da gauza hauek ezin direla gertatu. Eta gertatzen direnean, nolabait ere ardurak hartu behar dela. Orain, neri oso kurioso egiten zait esatea, kendu ditugu bere lanpostuetatik. Si, albistea ez da hori, albistea da 12 urtez gerente izan direla administrazio publikoan.